Gaugiro honekin eta kuriosidadez, zuri gustatzen zaizu zinema kalean ikustea? Asko. Bai? Asko, jo, egiten direna normalean olako kaleko zinema horiek. Normala gainera jendea eta herria pixkat biltzen duela, eta dagoen giro oso polita da, askotan klasikoak jartzen dira, beste batzutan berriak. Eta, bueno, nintzako da oso aukera polita, pantalla hundian peliak ikusteko. Eta filmei buruz ere zehala. Badakazu udara hontako film gustukoena? Barbie edo. Oppenheimer. Oh! Ez dut ikusi! Kontuz! Bueno, Ez esan ezer. Spoilerrik egingo. Vale. Baina genero... Gehiena gustatu zaizuna? Udan, bai. Udan ikusi dudan bakarra izan dela gaitza. No. Spidermanen honena hau animaziozko ikusi nuen, Iobarekin. Hau ere, nahiko potentea, visualki oso polita. Baina, bueno, Oppenheimer potente. Lehen esan dut, ni orain txeteratu naiz. Udako pelikulak ere badaude horrela, esan dut, genero bezala, baina udako pelikulen kaselan badaude filmak? Bai, azkenan badaude gabonetakoak, ez? Bai, hori bai. Azkenan badaude tematika gatik eta, ez? Eta udakoak ere badaude, noski. Badaude pelikula batzuk kokatzen direla udan arrazoi batengatik. Eta ez dia gehienak izaten familiarragoak? Bai, ikuste dituz Santiago Seguraren pelikula hauek, eta beti dira udakoak, ez? Olakoak daude oso zuzenki bideratuak, eta beste batzuk, bueno, igual negurako baino, udarako... Proposagoa direnak edo. Bai, Barbie adibidez ez dut ikusi, igual hori ere... Ikusiko ezu? Bai, ikusiko dut. Honintzak jo? Segatzen naiz, alik eta peli gehien ikusten. Barbie ez, Paul. Barbie hil egin behar dugu. Bai. Hori, gidoi bat behar baduzunik emango dizut. Barbie hil egin behar dugu. Gainera eman egingo dio, eh? Egia da, pixkat brasa daukagula. Apur bat, bai. Bai. Baina dena, segatu naiz gehiagi ez begiratzen, eta ikusi nahi dut. Paul, pelikula jakin bat ikusita bihurtu zara zu zine zuzendari? Edo... Nola izan zan? Ba, ez. Betianik izan naiz oso zinemaren maitale, eta berez nien nuen inoiz imaginatzen zine zuzendari izango nintzela. Karo, hemen gainean, niretzako zen gauza oso ajenoa. Bai nire familian, nire inguruan, ez zegoen olako mundurik ez ebez. Ni Gasteiztarra naiz, horbeak igual ez dago hainbeste industria, orain bai. Baina, ni izan naiz marraskilari, narratzaile, ipuina kontatu eta bar, eta gero fakultatean ikusentzunezkoekin eta bar, hasi nintzen laburrak egiten, eta hor aurkitu nuen nire pelikulak, nire historia kontatzeko erraminta. Baina betidanik izan naiz maitale sutsua. Orduan, karo, hori izan nuen, egin daitezke hemen ere fantasiasko pelikulak nik egin nahi dituanak direnak, ez? Orduan, bueno. Eta hortik, uste zenun behin irati bezalako pelikula batin, eta holako arrakasta izango zunik? Izugarrizko arrakasta izan da. Hori ez dakizu inoiz. Baina fantasia zenun horrekin adibidez? Hori bai, noski, hori da nire gustoko dudan genero, eta gaina euskal mitologiari buruzko pelikula bat egitea beti amestu dut. Orduan, amestu bai, baina ez dakizu. Hase baten erokeri bat dirudi, ez? Igual, baina, bueno, lortu dugu. Uste bizitza errealean horrelako izaki mitologiko eta monstruak eta ere topa ditzakegula? Badaude. Badaude? Bai, noski. Fijo. Bai, sinistu egin behar da, eta begiratu. Jakin, non dauden eta... Eta izenak esan. Bai? Izena duena badara. Iratin, esaten argi eta garbi.